musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Motel, ¿dónde andas? Bueno, ¿y ni aquí? Ganate, ¿esto lo habrás entendido? Hago bien, estoy chenazan. Bukatu bien, Androna izan. What the fuck, men? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzu dela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, gana! Artuta boiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bestaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that.
she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you Shake that. every day. I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking down. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. I can feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Fuck, man, zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Boliko lan, atzeruzka. Eta atzeruzka, como gestua ya. Hori ez daitu, como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar, no está holako alpeixan. Grabatzen? Markatu! Espuma, tan espumala. Esquerra, tan esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari egaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela,
eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain biogu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iken dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egitean hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior, questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Pero hori da. Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa.
Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari egaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari egaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian,
eta herri osua pasatu dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietako apistu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Hau, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Motel, ¿dónde jendeana? Bueno, ¿bixamo niakin? Gana, que esto, ¿laura escondido? Hau horri edo fan. Bukatu bien landra maixak. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, gana! Gaitxi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bestaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo! Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh! Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock, huh? Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock, rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, opened up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a ride.
Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you Shake that. every day. I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just want to see you shaking out. Now you home with me. You're naked Get now. up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. I can feel it, babe. Put your hands up. Put your hands up. Every day I'm shuffling. Put your Yeah. What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso de sí, Perdón. Poliko lan, atzeruska, como gestua ya. Hori ez deitu, como hasi dantza, como... Porque además no suele empezar a bailar, no está olako organizan. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Izquierda, la izquierda. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, gurou,
danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuek, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Bien, espero hori, Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist
maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka.
Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztuta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde jendeana? Bueno, bisamoniakin! Gana, ¿te esto lo habrás entendido? Hau hori ez fan. Bukatu bien, landrama izan! What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabatarra soratute daz. Azterlenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, gana! Artuta goiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bestaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind.
Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking it. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party like it's in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your. Put your, put your. Yeah. Put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up. Fuck, man! Zetan zabitze! Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan, hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso de sí, ¿eh? Perdón. Boliko lan atzeruzka. Eta atzeruzka, como gestua ya. Hori ez daitu, como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar, no está holako aurpeixak. Grabatzen? Markatu! Espuma. Tan espumala. Esquerra, tan esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari egaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen.
argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuek, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egitean hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Pero hori da. Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau
kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari egaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari egaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen,
bai? 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airean, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxagaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Motel, ¿dónde kendeana? Bueno, ¿bichamos ni aquí? Ganate, ¿esto lo habrás comido? Hago bien, estoy la fan. Bukatu bien, landra maixak. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, dana! Artuta boiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for the girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop.
Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just want to see you shaking up. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party like it's in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good, good, good time. Oh, put your hands up. Oh, I can feel it, babe. Oh, Put your hands up. Oh, put your hands up. Shake that. every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? Zetan zabitze? Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Zabaldu! Shake that. Vale. Horzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, Perdón. Boliko lan atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar, no está en olako horreisak. Grabatzen? Markatu! Espuma. Tan espuma la. Izquierda, la izquierda. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bihu gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bihu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez gehixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa.
urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuek, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gau zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukuen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia.
Orduan, gurou, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau
kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde jendeana? Bueno, bizamoniakin! Dana, que esto laura zendio? Hau horri ez fan. Bukatu bien landramaixak! What the fuck, men, zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzu dela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratu te daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, dana! Hartuta boiak jatzi. Segaitzi? Zuik jatzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for the girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, opened up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking down. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up.
I'm shuffling. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Ah, vale. Hortzan. Segi dat. ¿No te has revisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Hori ez daitu, como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar hasta el olako alpeixak. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Espumala. Esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bigu gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bigu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak.
Anuntzio kutrerra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Tutte le genti che passeranno. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta ganean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzuzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu.
beka, haupa. Haupa, kuadrilla, ze moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, ze moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote!
moten, ¿dónde jendeana? Bueno, ¿bichamos ni aquí? Dana, que esto lo habrás entendido. Hau bien ez zaitela fan. Bukatu bien landramaixak. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentie kalera urteten hasi zan. Atxabatarra soratu te daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, Dana. Atuta boiak, jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you. Shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, Party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you. Shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just want to see you shaking out. Now you home with me. You're naked Get now. up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good, good, good time. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up.
Zetan zabitze. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kampaia, kampaia! Zabaldu! Vale, hortzan. Seguidad. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar, no está hecho holako alkoizan. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, la esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari daia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue Gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez?
le genti che passeranno. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo bat dabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta ganean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruen, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali,
linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handizena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari egaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta ganean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Aupa kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik handizena. Bai, balkoi festarik handizena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handizena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde jendeana? Bueno, ¿bixamo niatin? Dana, ¿te colaboras conmigo? Hago bien, esperte la fan. Bukatu bien, landra maixat. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin, nire beto batzu dela gentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratu te daz. Aztelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, dana! Atuta boiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Adizimulau. Ez,
disimuletako! Disimulau! Bestela zuik estaltzan sartuko zare! Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking it. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. I can feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your. Put your, put your. Yeah. Put your, put your. Put your, put your. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan, hortzan.
Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso de sí, Perdón. Poliki lan atzeruska, como gestua ya. Hori ez daitu, como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar, hasta ahí olako aurpeixak. Grabatzen? Markatu! Espuma, tan espúmala. Izquierda, tan izquierda. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bihu gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bihu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuek, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iken dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela
ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztuta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko, baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta ganean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztuta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope,
tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Aupa kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik handixena. Bai, balkoi festarik handixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde gendeana? Bueno, ¿bichamo ni aquí? Dana, ¿te colaboras conmigo? Hago bien, está fan. Bukatu bien, landrama ya. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Dana. Atuta boiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bestaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And
and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking now. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. I can feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your. Put your, put your. Yeah. Put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Hori ez daitu, como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar, no está holako alpeixak. Grabatzen? Markatu!
Perdona. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iken dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero
hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko, baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta ganean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori,
guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin herridanera zabalduko, baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nian musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzuzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Hau, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Mote, nunca kendeana. Bueno, bixamoniakin! Dana, ¿te lo habrás entendido? Hau bien, espetxera fan. Bukatu bien, landramaixat. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratu te daz. Aztelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, dana! Gaitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that.
on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just want to see you shaking down. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Oh, put your hands up. Oh, I can feel it, man. Oh, put your hands up. Oh, put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Shake that. Vale. Horzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, Perdón. Boliko lan atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar hasta la correisa. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, la esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela.
zein bio gaur? Baina etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukuen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatondetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egitean hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena.
atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztuta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztuta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik.
drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruen, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Mote, ¿dónde jendeana? Bueno, bizamo niakin? Dana, ¿te colaboras conmigo? Hau horri ez fan. Bukatu bien landramaixak. What the fuck, men? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzu dela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabatarra soratu te daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, dana! Gaitxi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bestaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo! Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh! Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, opened up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock.
Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you Shake that. every day. I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking now. Now you home with me. You're naked Get now. up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. I can feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your. Put your, put your. Yeah. Put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te has avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso de así, ¿eh? Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Hori ez daitu, como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar, hasta en Polaka Orpeixak. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Eta espumara. Esquerra eta esquerrera. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari egaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru
danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlazea hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxuzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iken dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutrerra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Pero hori, Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist
maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe, bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe, bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka.
Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde jendeana? Bueno, bixamo niatin! Dana, que esto, ¿laura escondido? Hau horri ez la fan! Bukatu bien, landra maixat! What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzu dela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratu te daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, dana! Atuta boiak, jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind.
day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking out. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good, good, good time. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your. Put your, put your. Yeah. Put your, put your. Put your, put your. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar, no está hecho olako alpaisak. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. San espumala. Esquerra, la izquierda. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia ego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen.
Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuek, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau
kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruen, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik handixena. Bai, balkoi festarik handixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruen, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik handixena. Bai, balkoi festarik handixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen,
bai? 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airean, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Motel, ¿dónde gendeana? Bueno, ¿bisamo ni aquí? Dana, ¿te la hora escondido? Hago bien, especie la fan. Bukatu bien, landra maixat. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, Dana! Gaitxi? Zuik jantzi. Disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bestaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Party rock, looking for the girl, she on the jock, Now stop when we in the spot, booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know, top jeans tattoo, cause I'm rock, half black, half white diamond now, gang of money, opened up. Yo, I'm running through these halls like Drano, I got that devilish flow, rock and roll, no halo, we party rock. Yeah, that's the crew that I'm reppin' on a rise to the top, no lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop.
Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just want to see you shaking it. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Every day I'm shuffling. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Poliko lan, atzeruska, como gestua ya. Hori ez deitu, como hasi dantza, como... Porque además no suele empezar a bailar, hasta ahí olako aurpeixak. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, tan esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bigu gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bigu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa.
Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuek, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia.
Orduan, gurou, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez itxain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau
kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde jendeana? Bueno, bixamoniakin! Dana, ¿telestolabura zendido? Hau horri ez fan. Bukatu bien landramaixak! What the fuck, men? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzu dela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra zoratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, dana! Hartuta boiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, open up. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking it. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight.
shuffling. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Vale. Hortzan. Seguidad. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar, no está hecho la calpeixan. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, tan esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bigu gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bigu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta ganean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak.
Anuntzio kutrerra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Tutte le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari egaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu.
beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari gaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlazeo hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote!
Moten, ondo jendeana. Bueno, bizamo niakin. Danak, kolaborazten dio? Hau horrien ez daltzera fan. Bukatu bien landramaixak. What the fuck, men, zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabatarra soratu te daz. Aztelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, danak. Atuta boiak, jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bestaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for the girl, she on my jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. For the drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, opened up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking that. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Oh, put your hands up. Oh, I can feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Yeah.
Zetan zabitze. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Poliko lan, atzeruska, como gestua ya. Hori ez daitu, como hasi dantza, como... Porque además no suele empezar a bailar, hasta olako orpeixak. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, la esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bigu gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bigu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta daniel musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez?
tutte le genti che passeranno. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztuta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nian musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztuta itzali,
linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Aupa kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Motel, ¿dónde gendeana? Bueno, ¿bichamo ni aquí? Ganate, ¿esto lo habrás conmigo? Hago bien, estoy telafan. Bukatu bien, landrama izan. What the fuck, men, zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Aztelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Hase, gana! Hartuta boiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. Ez
Disimulau! Bestela suite saltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking down. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Oh, put your hands up. Oh, I can feel it, man. Oh, Put your hands up. oh. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Vale, hortzan. Segi dat. ¿No te has revisado? No.
Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso de sí, Perdón. Poliko lan, atzeruzka, eta atzeruzka, como gestua ya. Hori ez daitu, como hasi dantza, como... Y además no suele empezar a bailar, no está holako alkoizak. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, tan esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari gaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egitean hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao,
ciao, bella ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Pero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari gaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope
tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia ego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta nien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Aupa kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde jendeana? Bueno, ¿bisamo ni aquí? Gana, ¿te lo habrás entendido? Hago bien, estoy telafan. Bukatu bien, landra maixat. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentie kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratu daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, gana! Atuta boiak jantzi. Zegaitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And
and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock, huh? Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking down. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Oh, put your hands up. Oh, I can feel it, man. Oh, put your hands up. Oh, put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Disimulau. Disimulau. Disimuletako. Kampaia, kampaia. Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso de sí, Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar, no está hecho holako aurpeisak. Grabatzen? Markatu!
perdona. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasentan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egitean hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori,
Aupa kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe,
enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi ahal izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzuzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Hau, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope, eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Motel, ¿dónde kendeana? Bueno, bixamoniakin! Dana, ¿te lo habrás entendido? Hau horri edo fan. Bukatu bien landra maixat! What the fuck, men? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Zer, dana? Gaitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo! Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh! Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for
she on my jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Feel it, man. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you Shake that. every day. I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking it. Now you home with me. You're naked Get now. up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Oh, put your hands up. Oh, I can feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia. Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, Perdón. Poliko lan, atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar, no está hecho olako aurreisak. Grabatzen? Markatu! Espuma. Tan espumala. Esquerra, la esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia iego jatzuela.
zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iken dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan Ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Pero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio.
kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danian musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ gauelakeko zuzeneko kanalien YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danian musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxozu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ gauelakeko zuzeneko kanalien YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongoarena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak,
argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde gendeana? Bueno, bichamo ni aquí. Gana, ¿te esto lo habrás escondido? Hago bien, está fan. Bukatu bien, landra maixat. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, gana! Hartuta goiak, jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for the girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, opened up. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking out. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up.
shuffling. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia! Zabaldu! Vale, hortzan. Seguidad. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, ¿eh? Perdón. Poliki lan atzeruzka, eta como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Y además como suele empezar a bailar, no está hecho olako alpeixak. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, la esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez itxain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen ekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue Gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak.
Anuntzio kutre horrek egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fiore, questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari gaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berez itxain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo bat dabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta erdi osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu.
beka, haupa. Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari gaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima guafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Haupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festarik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Haupa ekipo, garrote!
Moten, ¿dónde jendeana? Bueno, biziago niakin? Danak, ez kolaborazten dio? Hau horriek ez daitxera fan. Bukatu bien landramaixak. What the fuck, men, zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabatarra soratute daz. Aztelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Ase, danak! Hartuta boiak, jantzi. Segaitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau. A ver, disimuletako. Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare. Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for the girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock, rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Feel it, man. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just want to see you shaking out. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. I can feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, put your, Yeah. put your, put your.
Zetan zabitze. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia! Zabaldu! Vale, horzan. Shake that. ¿No te han avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, Perdón. Poliko lan, atzeruska, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar, está hecho como la corporation. Grabatzen? Markatu! Espuma. Tan espumala. Esquerra, tan esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danien musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuek, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iten da bien. Ez?
genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno oh, mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Espero hori, Aupa kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia iego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko, baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali,
linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez itxain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Aupa kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara, bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Moten, ¿dónde gendeana? Bueno, ¿bisamoniakin? Dana, ¿te colaboras conmigo? Hago bien, estoy fan. Bukatu bien, Andrés Maixat. What the fuck, man? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete batzu dela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Aztelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Dana. Hartuta goiak jantzi. Zeraitzi? Zuik jantzi. Eta disimulau.
A ver, disimuletako! Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare! Yeah. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Look up for the girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking down. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good, good, good time. Oh, put your hands up. Oh, I can feel it, man. Oh, put your hands up. Oh, put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Zetan zabitze. Eta disimulau. Disimulau. Disimuletako! Kanpaia, kanpaia! Zabaldu! Shake that. Vale.
Orzan. Shake that. ¿No te has avisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, Perdón. Poliko lan, atzeruska, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Y además no suele empezar a bailar, no está en la corporation. Grabatzen? Markatu! Ale. Espuma. Tan espumala. Esquerra, tan esquerra. Vale. Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bigu gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bigu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima wafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bixiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iken dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutrerra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano.
ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Pero hori, Aupa, kuadrilla, ze moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu bazari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baia, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berezi zain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditzuzu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima guafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, aupa. Aupa, kuadrilla, ze moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danoko batera tope.
tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia jego jatzuela. Zein bigu gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berezi zain bigu. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musiki egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxoa badabe, enlaze hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fongo dielako. Orduan badakitzue, anima bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka. Aupa kuadrilla, zen moduz gabitz. Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik handixena. Bai, balkoi festarik handixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txoko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist maravilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Balkoira atara, argisak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argisak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zabitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik handixena. Aupa ekipo, garrote! Motel, ¿dónde kendeana? Bueno, bixamo niatin! Gana, ¿te colaboras conmigo? Hau bien, ez zaitxera fan! Bukatu bien, landra maixat! What the fuck, men? Zetan zabitze? Zezaten dozu? Oin hilabete bat zuela jentik kalera urteten hasi zan. Atxabaltarra soratute daz. Astelenetan ekintzak, martizenetan ekintzak, egoaztenetan ekintzak. Ezen ja deskantza horri santu hontan. Zer, gana! Gaitxi! Zuik jantzi! Eta disimulau! A ver, disimuletako! Disimulau! Bestela zuik bezaltzan sartuko zare! Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And
we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. in the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just want to see you shaking out. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. Feel it, man. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Put your, put your, put your, Yeah. put your, put your. Put your, put your. Your hands up. Your hands up. Put your hands up. What the fuck, man? What the fuck, man? Si estás zabitze. Te disimulau. Disimulau. Disimuletako. Kampaya, kampaya. Zabaldu! Shake that. Vale. Hortzan. Shake that. ¿No te has revisado? No. Vamos a grabar una cosa, tenemos permiso y así, Perdón. Poliko lan atzeruzka, como gestua ya. Pero ya está hecho como así danza, como... Porque además no suele empezar a bailar, no está hecho holako alpeisak. Grabatzen? Markatu!
Fúmala. Esquerra, la esquerra. ¡Vale! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia ego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, gaur zehose berez izan bio. Kanal hontan, atzaldeko 8 eta 10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako, egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela iken dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi zien dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela iken da bien. Ez? Le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, oh mi diranno che bel fior. Questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà.
pero hori, Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berez izain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8:10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori, guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin, herridanera zabalduko. Baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo bat dabe, enlace hartu YouTubekoa, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta danean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusial izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko ditxosu ezeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka, haupa. Aupa, kuadrilla, zer moduz gabitz? Bueno, gaurkuan beste iraultza bat prestatzen gabitz. Inbier duguna da, munduak sekula ikusi dauen balkoi festarik haundixena. Bai, balkoi festaik haundixena. Atxabalta osua dantzan ipiniko dauen balkoi festa. Ta zelan inbiogun hau? Ba, zure laguntzakin. Oso erresa da. Kanal hontan, bai, AZ Gauelakeko zuzeneko kanalien, YouTubeen, bai, 8:00 aurrera eukiko bi gauza. Bat, dron bat, airian, txuko, aireko irudiak hartzen atxabalta osokuak. Eta bi, eukiko guna da, playlist marabilloso bat, zuzenien egongo garena gu pintxetan. Orduen, zuen laguntza bio hau posible inalizeteko. Zelan lagunduko zuen? Ba, balkoira atara, argixak piztu eta itzali, linternak, kandelak, frontalak, argixak, nahi dozuena, mozorruak, gurosuen dana, atxabaltan diferentia gare. Musikia jartzeko oso erresa da. Kanal hau zabaldu eta dron irudisa ikusten zagitzienaz batera, entxufau kanal hontan egongo dan musikara. Bai? Eta musika hori jarriko atxabalta osuen danok batera tope. Tope eta holan lortuko munduko balkoi festarik haundixena. Aupa ekipo, garrote! Iebe! Bueno, kanal hontan sartu basari edaia, enlazia llego jatzuela. Zein bio gaur? Baina, etxien gazela, eta gu etxien geratzekoak ez garela, ba, gaur zehose berez izain bio. Kanal hontan, atzaldeko 8:10 aurrera, musikia egongo da. Musika hori,
guk herrixan ziar daukoen bafle batzukin herridanera zabalduko, baina guru, zuk, bai, zuk, bebai, guri laguntzia. Orduan, guru, danok, atxabaltako danok, musika ekipo txikitxo badabe, enlace hartu YouTubekua, bafle batzutara entxufau, eta balkoien jartian. Holan, atxabalta ganean musika iguala entzungo da. Ordu erditxo bat izango da. Ez geixau. Eta gero, hori dana ikusteko, kanal hontan ikusi izango da, segatik. Drona urtengo dalako egasian, eta herri osua pasauko dagoela alde batetik bestera. Orduan, kanal hau ikusten egon zeikie, musikiakin balkoian, eta gainera ikusi, atxabalta osua zela dauen. Argisa balkoietakoa piztu itxungi drona pasetan danien. Argi gorri batzuk ikusiko dituzue zeruan, eta gainera YouTubeen zuzenien ikusiko. Musiki eta drona batera fango dielako. Orduan badakitzue, anima, bafliak atera kalera, eta atxabalta gozatu. Beka.
Claro, es que eso es el vídeo, el directo. No, pero no se ve. Sí, ahora se va a cambiar. Sí, ahora sí. Ahora voy a cambiar. Vale, le vamos a dar candela ya, ¿eh? Vale, dale, súbele el volumen. Sube ahí el volumen, mira el plano que tiene ahí. ¿Cuál es el volumen? Ahora sí. Mierda. Vale, mierda. Espera. El inferior está permitido durante la purga. El resto de armas están prohibidas. Se ha concedido la inmunidad a la purga a los funcionarios gubernamentales de rango 10 y no se les deberá hacer daño. Después de sonar la sirena, cualquier delito, incluyendo el asesinato, será legal. La policía, los bomberos y los servicios de urgencias no estarán disponibles hasta mañana por la mañana a las 7 en punto, cuando concluya la purga. Benditos sean nuestros padres fundadores y Estados Unidos, una nación renacida. Que Dios les acompañe a todos. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Txiki bateko sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua berezion munduan, iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pauso txiki zaurera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaikote basa dira. Ametxetan, ametxetan, galdu genuen berdura. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biagirako bidean. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko unea iritsi da. Baldakizu zinen zure ametxik sakonena. Hartu zure lekua berezion munduan, iragana uzteko albo batera. Inurrien antzera pauso txiki zaurera, amestera. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. You know we go where the feeling is right. You know we go where the groove is hot. You know we go where the feeling is right. Feeling is right. Feeling is right. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar
todo lo que te dé a ti. ¿Qué te dé? Eskuba katzera, buruak gora, ipurdia kanpora, hankako kartu, begi bat itxi, txingainatera, besoak eskari. Eskuak aurrera, eskuak atzera, buruak gora, ipurdia kanpora, hankako kartu, begi bat itxi, txingainatera, besoak eskari, hankarak gora. Didi-na-na-na. Saturday night, I feel the air is getting hot. Like me, baby, I'll make you mine. You know I'll take you to the top. I'll drive you crazy. Saturday night dancing, like the way you move. Pretty baby, it's party time and not 1 minute we can lose. Be my baby. Da-ba-da-dum, dee-dee-da-dee-da-da-da. Be my baby. Da-ba-da-dum, dee-dee-da-dee-da-da-da. Pretty baby.
zazu ez du lagun amildegi hontan. Badakit beldurra duzula, etxara bakarra garbitu malkoak, ta segi aurrera, ta segi aurrera. Izan ginenaren esklabuak gara, eldu nazazu ez du lagun amildegi hontan. Badakit beldurra duzula, etxara bakarra garbitu malkoak, ta segi aurrera. Izan ginenaren esklabuak gara, eldu nazazu ez du lagun amildegi hontan. Badakit beldurra duzula, etxara bakarra garbitu malkoak, ta segi aurrera, ta segi aurrera. Where it began, I can begin to knowing, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Hands touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, the dust never seemed so good. I've been inclined to believe there never was, but now I look at the night and it don't seem so lonely. We fill it up with only two, and when I heard hurting runs off my shoulders, how can I hurt when holding you? Warm, touching warm, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, the dust never seemed so good. I've been inclined to believe there never was. Oh,
Imagínate, tú y yo en la playa. La arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo. Baila conmigo. Pasas tu mano por todo mi cuerpo. Lentamente bailamos al ritmo de la música. ¡Qué calor! Ven, toma mi mano y baila conmigo. Baila conmigo. Help me turn out for the best and always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on. Always look on the right side of life. For life is quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. So always look on the bright side of death. Just before you draw your terminal breath. Life's a piece of shit when you look at it. Life's a laugh and death's a joke, it's true. You'll see it's all a show, keep 'em laughing as you go. Just remember that the last laugh is on you. And always look on the right side of life. Always look on the right side of life. Come on, cheer up. Always look on the right side of life. Always
from nothing, you know what I say? Cheer up, you old bugger. Come on, give us a grin. There you are. See? The end of the film. Incidentally, this record's available in the foyer. Someone's got to live as well, you know. Who do you think pays for all this rubbish? They'll make the money back, you know. I told him. I said to him, Bernie, I said, they'll never make that money back. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party
rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel this beat. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock. Half black, half white, diamond now. Gang of money, open up. Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the clue that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Feel it, man. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. One more shot for us, another round. Please fill up a cup, don't mess around. We just wanna see you shaking that. Now you home with me. You're naked now. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. I can feel it, babe. Put your hands up. Put your hands up. Shake that. Every day I'm shuffling. Santur txinda txinda torren artista bat naiz ni. Santur txinda txinda torren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita nik ere, ni golpe ni jotzen dut. Pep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 e. Nire kolegi, Jaimito data, nire partido, porru patata. Jaurlaritzan behin botatu zin, queriendo konturatuta trampetan harrapatu. Nire kolegi, Jaimito data, nire partido, porru patata. Jaurlaritzan behin botatu zin, queriendo konturatuta trampetan harrapatu. Akordeoia ni jotzen dut, do menor eta do mayor. Orejarekin entzungo, Ozategi kale jiran, ta Sevillan giraldilla, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, Guardia Zibila. Haino portuan, zezenak eta hegazkinak zezen plazan. Esperantzarekin baina ez balantzarekin aina eta Mariano Rajoy. Aireportuan zezenak eta hegazkinak zezen plazan. Esperantzarekin baina ez balantzarekin aina eta Mariano Rajoy. Akordeoia ni jotzen dut, do menor eta do mayor. Orejarekin entzungo, Ozategi kale jiran, ta Sevillan giraldilla, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, Guardia Zibila.
1992, there is a club which is making history. 7 years later, in 1999, it's still kicking. Bon Aeri! When the stars begin to shine, it's the time to feel the melody. New sensations you will find in the DJ's factory. Just let your mind be free. DJ's technology, sound flash and energy. In the DJ's factory, flying free. diozu zaurietan musu ezer ezean zu minari aurpegian ezurrari egia aurrera alzazu ez bagenu izanen dugun bizi grinen ez bagenu arnasik jaio ez baginen ez bagende kalean azaldu ez balira ez balit borobila munduko lurbira Otik
izateari ez geundeke sekula batera kantari. Neguak ernaldu du aritzen herria, noiz loratu da horren oparo urria. Txarrenari onena, atera diozu zaurietan musu, zerzean zu minari aurpegian, ezurrari egia. Aurrera altsasu. Bazkaleku berria behar du izuak, uda berriak erre nahi dituen suak. Noiz arte luzatuko itzateke gaban, goizero ez pagenu zure besarkada. Si desessen de ser tots sons un poble mai vençut, me tornaríem a cantar cançons de llibertat. Neguak ernaldu du aritzen herria, noiz loratu da horren oparo urria. Txarrenari onena, atera diozu zaurietan musu, zerzean zu minari aurpegian, ezurrari egia. Aurrera altsasu. Aurrera altsasu. Aurrera altsasu. Ezurrari egia. Aurrera altsasu. Txarrenari onena, atera diozu zaurietan musu, zerzean zu minari aurpegian, ezurrari egia. Aurrera altsasu.